Gaur Iruñeko udalak ikusgaitasun lesbikoaren eguna ekarriko du gogora eta aniztasunaren aldeko eta bereskeriaren aurkako neurria bultzatzeko konpromisoa hartuko du. Arrotu zentroak argazki erakusketa, kontzertu, fotokol eta aldezarrean kalejira eginez ospatuko du apirilaren 26 hau. Larunbat honetan amaituko da Nafarroko hauteskundetan atzerritik boto ematea eskatzeko epea. Larunbatean, Ibaigorri BTT froga ospatuko da Lerinen eta bertan zaborra gutxitzeko alegin berexi eginen da. Barazkien gorespen jardunaldia barne asteburu honetan Tuteran eginen den udaberriko barazkien lehenbiziko azokan urtaro honetako produktuak protagonistak izanen dira. Laparra lehendakari ordeak langabezi tasa Nafarroan 8,8% ezartzen duten biztanleri aktiboaren inkestaren datuak aurkeztu ditu. Errenta bermatua jasotzen duten persona zein nekazaritza sektoreko langileak kontratatzeko laguntzen deialdia zabalik. 12 hautagaitza aurkeztu dituzte Nafarroko Parlamentuko hauteskundetara. Hauek dira apirilaren 26ko lerroburuak edo titularrak. Ikusgaitasun lesbikoaren egunaren harira, Iruñeko udalak aniztasunaren aldeko eta bereizketaren aurkako neurriak bultzatzeko duen konpromesua adierazi egin du. Iruñeko arrotu zentroak argazki erakusketa bat, kontzertu ezberdinak, fotokal bat eta alde zaharraren barne ibiliko den kalejira batekin ospatuko du apirilaren 26 hau. Gaur Iruñeko udalak ikusgaitasun lesbikoaren eguna ekarriko du gogora. Emakume lesbianak eremu publikoan ikusaraztearen eta gizarte eremu guztietan ere erreferente izatearen garrantzia aldarrikatzeko jarduera sorta eginez. Horrela jasotzen da bozeramaileen batzarrak adostutako erakunde idazkian, non udalak aniztasunaren aldeko eta bereskeriaren aurkako neurriak bultzatzeko konpromisoa ere aho batez hartzen baitu. Arrotu zentroak San Gregorio Karrika 28an hainbat jarduera antolatu ditu eguna ospatzeko. Argazki erakusketa, kontzertua, fotokal eta aldezarrean barnako kalejira. Argazki erakusketa 6 irekiko da eta Zoom lesbikoa proiektuko bateko argazki finalista jasotzen ditu. Ekainaren 28 arte ikusgai izango den irudi sorta. 7 bandaren kontzertua izango da, Marian Ruiz artista, abeslari eta olerkariarekin. Bukaeran 8 LGBT kolektiboen kalejira abiatuko da aldezarreko kaletan barna. Erakunde adierazpenean Iruñeko udalak bere konpromisoa agertzen du. Aniztasunean ezteari bultzada emateko eta bereizkeria guztiak erabat desagerrarazteko. Zein tokiko politikak bultzatzeko ideia hauek kontuan hartzen dituzten programa eta neurrien bidez. Emakumek ez dutela nortasun zeinu bakarra eta intersekzio askotarikoak daudela generoaren eta emakumen aniztasunaren artean. Besteak beste hizkuntza, kultura, arraza, sexu aniztasuna, maila ekonomikoa, diversitate funtzionala eta abarrei dagokionez. Udalak horretarako konpromiso ere hartzen du, emakume lesbianendako berariazko arreta, argibide eta aholkularitza zerbitzuak eskaintzeko, eta sexu orientazio eta identitate arrazoiengandik diskriminazio, estigmatizazio eta eskubideak mugatzen dituzten egoerak saihesteko ekintza garatzeko. Zein lesbofobia mota oro publikoki salatzeko instituzioen zein gizartearen aldetik ematen dena. Eta sexu aniztasuna ikusgai egiteko horrela guztiok esparru guztietan baldintza berdinetan bizitzeko aukera izango dugun gizarte baterantz aurrera egite aldera. Nafarroako hauteskundeetan atzerritik botoa emateko epea larunbatean akituko da. Nafarroko gobernuko hauteskunde batzordeak aldi baterako edo etengabe atzerrian bizi diren herritar nafarrei gogoratu nahi die larunbat honetan, apirilaren 27an amaitzen dela datorren maiatzaren 26an izango diren foru hauteskundetarako posta bidezko botoa eskatu ahal izateko epea.
Epe hori aplikatuko da halaber Barne Ministerioak antolatutako eta egun berean egingo diren Europako eta udal hauteskundetan parte hartzeko. Lerinek Ibaigorri BTT froga hartuko du eta bertan birziklapena bermatzeko neurriak hartuko ditu. Larunbat honetan Ibaigorri BTT froga eginen da Lerinen eta 11. edizionek izaera jasangarria izango du. Izan ere, ahalegin berezia egingo da zaborra gutxitzeko eta behin erabiltzeko 6.000 edalontzi, 1.000 plater eta 1.000 mai-tresnen erabilera saiestuko da, birziklapena bermatuz. Asteburu honetan udaberriko barazkien lehendabiziko azoka burutuko da Tuteran. Barazkien gorespen jardunaldien barne antolatu da. Barazkien gorespen jardunaldien barne asteburu honetan Tuteran eginen den udaberriko barazkien lehenbiziko azokan urtaro honetako produktuak protagonistak izanen dira. Bidai eta gastronomian adituak direnek Herribera bisitatuko dute, eremu horretako potentziala ezagutzera emateko asmoz. Tokiko produktuetan, natura eta ondarean oinarritutako kalitatezko turismo bultza dadin. Tuterak larunbat honetan apirilako 27 udaberriko eta gastronomiako barazkien lehenbiziko azoka hartuko du eta ekitaldi hau izanen da apirilatik maiatzera eginen diren barazkien gorespen eta festen jardunaldien jarduera nagusinetako bat. Kaskante eta Ablitasen artean dagoen Lor aintzirara eginen dira bisitak gidatuak larunbatean apirilaren 27an bertako produktuak dastatzeko aukera ere egonen da. Kaskanten ospatuko den zainzuri eta olioaren egunean parte hartuko dute bisitariak. San Martin de Unsen ardoaren ibilbidea egin nahi duenak gozaldu dezake ardoa dastatzen duen bitartean, edo Berribintzanan matxaren txertoa nola egiten den ikusaraziko da, bertatik bertara. Tuteran barazki pintxoak eta ardo dastaketak eskainiko dira, gauean berriz, Lerinen izarrak ikusteko behatokian parte hartzeko aukera dago. Igandean erran bezala apirilaren 28an gastrobaik ekimena abiatuko da, Tarazonika bide berdean txirrindulan ibili bide nabarra. Tokiko produktuak dastatzeko aukera egonen da. Andosilan ospatuko den gastronomia azoka bisitatu daiteke ere. Eder Partzuergoak antolatuta apirilaren 27an Tuterako juderi eta bizitza enparantzan gauzatuko da udaberriko barazkien eta gastronomia azoka. Langabezia tasa Nafarroan 8,19koa da eta lehendabiziko aldiz 16 urtetan urteko lehen hiruhilekoan langabetuen kopurua jaitsi da. Eskubide Sozialetako Departamentuko lehendakariorde Miguel Laparrak langabezia tasaren jaitsiera joera baieztatzen duten biztanleria aktiboaren inkestaren datuak aurkeztu ditu. Hauek langabetuen kopurua 8,19 ezarri duten Nafarroan. Estatuko beste komunitatekin alderatuz zenbateko baxuena. Laparrak nabarmendu duenez, azken 16 urteotan hauxedan foru komunitateko langabeziak urteko lehen hiruhilekoan behera egin zuen lehendabiziko aldia. Emaitza nagusiek erakutsi dutenez, langabeziak 6.300 personatan egin du behera. Aurreko hiruhilekoan baino 19,88 langabe gutxiago daudelarik. Urtetik urtera 7.200 langabe gutxiago daude, 22,20ko jaitsiera tarteko. Kalkuluen arabera 3.200 gizon gutxiago eta 4.000 emakume gutxiago daude lanik gabe. Horren arabera langabezi tasa 0,08koa da gizonen artean. 2018ko epealdi bereko baino 2 puntu txikiagoa eta 0,08koa emakumen artean 2,73 puntu txikiagoa. Azken urtean 7.500 persona gehiago dira okupazio dutenak, 2,73ko igoera tarteko. Hala ere, okupazioa 1.100 personatan jaitsi da 2019ko lehen hiruhilekoan aurreko hiruhilekoaren aldean. Eta guztira 283.700 persona okupatuta daude, naiz eta hiruhileko honetan gizarte segurantzan 902 afiliazio berri izan diren. Sexuen arabera 150.000 gizonek enplegua dute duela urte bete, baino 2,72 gehiagok. Halaber, 2019ko lehen hiruhilekoan 16 urtetik gorako 122.800 emakumek enplegua zuten, 2018an baino 2,69 gehiagok.
Jarduera tasari dagokionez, Nafarroko 16 urte edo gehiagoko biztanleriaren 47%koa da eta bat kakots 57 puntutan egin du behera aurreko hiruhilekoaren aldean. Azkenik Nafarroan dauden 259.000 etxeen artean 183.100 etxek kideren bat aktiboa dute, lanean zein langabezian, eta gainerakoan 75.800 etxeetan ez dago ezein persona aktiborik. Bestetik, 10.800 etxetako kide aktibo guztiak langabezian daude. 2018ko epealdi berean baino 700 gehiago. Errenta bermatua jasotzen duten pertsona eta nekazaritza sektoreko langileak kontratatzeko diru laguntzen deialdia irekita dago. 1,3 milioi euro bideratuko dira honetarako. Nafarroko gobernuak 1.320.000 euro bideratuko ditu errenta bermatua jasotzen duten langileak kontratatzeko eta nekazaritza sektoreko langileentzako. Laguntza jada eskatu daitezke, Nafarroko lan zerbitzuak Nafar Lansareak aste honetan argitaratu baitu gastu ordenak Nafarroko aldizkari ofizialean. Zehaz-mehatz errenta bermatua jasotzen duten pertsonak kontratatzeko diru laguntzetara 1,2 milioi bideratuko dira, eta enpresa langile autonomoek zein irabazi asmorik gabeko erakundek eskatu ahal izango dituzte. Laguntzak kontratuaren iraupenaren araberakoak izan dira. Hala 3 eta 5 hilabete arteko lanetan gizonentzako 550 euro hilabeteko eta 600 euro emakumeak. 6 eta 11 hilabete 750 euro gizonezkoentzako eta 800 emakumezkoentzako. Azkenik 12 hilabete edo gehiagoko kontratuetan 900 euro gizonezkoentzako eta 1.000 euro emakumentzako. Gainera, 2018ko urtarrilaren 1etik hasita laguntzak jaso ahal izango dituzte jardunaldi osoko edo zehaztutako lan jardunaldia 50% baino gutxiagoak ez diren lanaldi partzialak zein hasiera batean diruz lagunduak izan diren kontratuen luzapenak. 12 hilabete baino gutxiagokoak izan direnean. Luzapenaren gutxieneko iraupena 3 hilabetekoa izanen da. Hala eta guztiz ere diru laguntzaren gehienezko epea 12 hilabete dira. Diru laguntzak eskatzeko epea hilabetekoa izanen da kontratu egin eta hurrengo egunetik hasita, beti ere dagokion gastu baimena argitaratuta badago. Hala ez bada, gastu baimena argitaratzen denetik hilabeteko epea izanen da. Nekazaritza sektoreari dagokionean laguntzetara 120.000 euro bideratuko dira eta nekazaritzako erakunde profesionalek eskaditzakete. Gehienez ere entitateko 50.000 euroko mugarekin. Honako ekintzetara bideratuko dira diru laguntzak. Sektoreko kalitatezko lanarekin lotutako hitzaldi, jardunaldi, mintegi, sensibilizazio ekintzak, informazio orokorraren zabaltzea eta 10.000 euro entitateko gehienez bestelako lan ekintzak bultzatzeko. Nafarroako Parlamentuko hauteskundeetarako 12 hautagaitza. Maiatzaren 26an izango dira udal eta foru hauteskundeak. Nafarroko Parlamenturako zerrendak argitaratu zituen atzo Nafarroko aldizkari ofizialak. 12 hautagaitza aurkeztu dituzte. Zerrendetako lehenbiziko 10 hautagaiak hauek dira. Navarra Suma alderdian, Javier Esparza Abaurria UPN, María Jesús Valdemoro Erro UPN, Carlos Pérez Nievas Ciudadanos, José Suárez Benito PP, Yolanda Ibáñez Pérez UPN, Marta Álvarez Alonso UPN, Cristina Ibarrola Guillén UPN, Jorge Esparza Garrido UPN, Iñaki Iriarte López UPN eta Javier García Jiménez Alderdi Popularra. Geroa bai alderdian Uxue Barkos Berruezo, Unai Ugalde Iglesias, Koldo Martínez Uriona Barrenetxea, María Solana Arana, Manu Ayerdi Olaizola, Pablo Azcona Molinet, Isabel Aramburu Bergoa, Mikel Asiain Torres, Javi Arakama Urtiaga eta Blanca Regulez Álvarez. EH Bildun Bakartxo Ruiz Jaso, Adolfo Araiz Flamarike, Laura Aznal Sagasti, Mayorga Ramírez Erro, Patricia Perales Hurtado, Miren Aranoa Astigarraga, Domingo González Martínez, Arantzazu Izurdiaga Osinaga, Patxi Zamora Aznar eta Miren Zabaleta Telleria. Ahal dugu alderdian Mikel Buil García, Ainhoa Aznarez Igarza, Iban Méndez López, Virginia Alonso Aparicio,
Carlos Amatriain Busto, Maria Rosa Aramburu, Iraia Aldako Vázquez, Iruña Erro Saralegi, Gaxan Sad Irizarri eta Jesus Maria Huarte Arregi. PSN alderdian Maria Txibite Nabaskuez, Ramon Altzorriz Goñi, Inmaculada Julio Macaya, Carlos Jimeno Gourpi, Ainhoa Unzugarate, Bernardo Ziriza Pérez, Nuria Medina Santos, Javier Lecumberri Urabaien, Arantza Biurru Urpegi eta Carlos Mena Blasco. Ezkerra alderdian Maria Luisa de Simón Caballero, Carlos Guzmán Pérez, Txema Mauleón Etxeberria, Laura Jiménez Díaz, Olga Risueño Molina, Ignacio Rodríguez Ruiz de Alda, María del Carmen Rubalcaba San Pedro, Ignacio Bernal Lumbreras, Florentino Goñi Telletxea eta Isabel Antonio Burbano Sánchez. Vox alderdian Javier Horno Gracia, Ixone Sánchez Herrero, Jerónimo Pérez Ferruela, Eduardo Gutiérrez de Caviedes, Nazaret González Sancho, Alfonso Joaquín Aparicio González, Fermín José García Alonso, José Iraburu Allegue, Francisca García España eta Marienma Concepción Posadas. Zain alderdian María Elena García San Segundo, Samuel Valderrey Pérez, Mari Carmen Ainzúa Abad, David Marcilla García, Nuria Sánchez Díaz de Isla, Ildefonso Hervás Ruiz, Maite Navarro Tiraplegui, Miguel Antonio Sainz Martínez, María Dolores Grande Rodríguez eta Beatriz Zandio Amorena. Ekuo alderdian David Marzo Pérez, María Teresa Remacha Zapatel, María Sofía Pérez, Ángeles García Ruiz, Miquel Valenzuela Pérez, Arantxa Alonso Pérez, Eva Ortega Arteta, José Moisés Cañete Zafra, Encarnación Butrón Fernández eta Daniel Enrique Butler Rico. Nafarroko ordezkaritza kanabiko alderdian Fermin Les Lacosta, Ramón Morcillo Navaz, Laura Salamanca Urzainki, Miren Uxue Goñi Zubiri, Gorka Goñi Lecumberri, Robert Bruguera Alcaide, Juan Carlos Villafranca Perte, Nerea Fraile Ramírez, Nayara Urzanko Michel eta Javier Arteta Torrabadella. Libertate Nafarra alderdian Ángel Núñez Chamorro, Jaione Inda Aldaz, Mikel Iriarte Galán, Tomás Urzainki Mina, Esther Hernández García, Miguel Ángel Osarcos Moreno, Susana Esparza Arizpeleta, José Enrique Martínez Sánchez, Aitor Fernández Onieva eta Laura Quintana Santos. Pagma Animalien Tratu Txarren kontrako alderdian Lorea Ziritza Torres, María Paulina del Moral Ancho, Nekane Esquinas Artola, Diego Cameira Ojer, Pablo Arrizurieta Alzuguren, Mariana Soladana Guibert, Giovanna Martínez Cunchillos, María del Mar García Blanco, Cesario González Lera eta José Javier Rey Miralles. Goizean ostarte batzuk agertuko dira, arratsaldean lainotsuago egongo da eta euri txiki egin dezake. Goizean hego-haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa. Temperatura gutxi jaitsiko da. Larunbat goizean lainoak ugarituz joango dira, goizetik aurrera zerua lainotsu egongo da eta euri txiki egingo du, batez ere arratsaldean. Goizean goiz mendebaldeko edo hego mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsalde gau partean iparraldekoa. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Igandeak eguzki giroa ekarriko digu, bereziki eguerditik aintzinera. Eguna lainopean hasiko dugu, baina goizak aurrera eginala laino geruza saretuz joango da eta pixkanaka eguzkia gailenduko da. Arratsaldean zerua oskarbi egongo da eta eguneko temperaturak gora egingo du. Haizea ipar-ekialdetik sartuko da eta temperaturaren igoera barnealdean bereziki nabarituko dugu. Gaur Iruñeko udalak ikusgaitasun lesbikoaren eguna ekarriko du gogora eta aniztasunaren aldeko eta bereskeriaren aurkako neurriak bultzatzeko konpromisoa hartuko du. Arrotu zentroak argazki erakusketa, kontzertu, fotokol eta aldezarrean kalejira eginez ospatuko du apirilaren 26 hau. Larunbat honetan amaituko da Nafarroko hauteskundetan atzerritik boto ematea eskatzeko epea. Larunbatean, Ibaigorri BTT froga ospatuko da Lerinen eta bertan zaborrak gutxitzeko alegin berexi eginen da.
Barazkien gorespen jardunaldia barne asteburu honetan Tuteran eginen den udaberriko barazkien lehenbiziko azokan urtaro honetako produktuak protagonistak izanen dira. Laparra lehendakari ordeak langabezi tasa Nafarroan 8,8% ezartzen duten biztanleria aktiboaren inkestaren datuak aurkeztu ditu. Errenta bermatua jasotzen duten pertsona zein nekazaritza sektoreko langileak kontratatzeko laguntzen deialdia zabalik. 12 hautagaitza aurkeztu dituzte Nafarroko Parlamentuko hauteskundetara.